Zeukena, jarriko zuen korpino bat eta saiatu zen aldan gehiena istutzen, lan istuna jartzen. Baina beste funtzioa zen, korpinona zen gaur eguneko sufritablek. Gaur eguneko sufritablek gara jartzen korpino. Forma hori ematen zaio, etxutu usteko hori zen. Hortik hasita, mantala. Mantalak ere bere funtzioa zeuken. Eta mantalan funtzioa da, gaineko gona babestea. Gaineko gona oso importantea zen. Orduan, gaineko gona babesteko gehien bat aurrekaldea babesten zuten. Zuk lana egiten dezunen, zikindu edo puskatu gehien bat aurrekalde ningo dezu. Hori babestea zen. Orduan, zian mantalak gutxi gara bera erdiparetik erdipareaino eta gonan luzera pixkatu gutxego. Bai? Hoi da mantalan funtzioa. Ikusi edo baita nik, jendea, mantala horrela jarriko. Bai? Eta galdetu, baina zertako mantala horrela jarrita. Gona ekusteko. Gona ekutsi nahi bezu, kendu mantala. Mantali gabe. Gaur egunea etorrita, gaur egunen jazten zazu masarretak antzita, eta